Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 17 ostirala, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, onera platora Joseba Otano etorriko da, administrazioan euskeraz taldeko ordezkaria dena. Uharten perkusioa gaztelaniaz ikasi beharko dute epaitegi baten arabera eta hau salatzeko etorri da Joseba platora. Baina, honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1525ko urtarrilaren 17an, Sorgin Eiza hasi zuten Erroibar, Erronkari eta Zaraitzu ibarretan. Pedro de Balanza Espainiar Errege Kontseiluko kideak bultzatuta, superstizio eta fanatismo erlijiosoa aintzatat hartuta, 200 lagun baino gehiago atxilotu zituzten, gehienak emakumeak eta 10 urkatu zituzten. Denak ziren gaztelaren konkistaren aurka posizionatu ziren herritarrak. Eskandalua egiteaz gain beldur handia eragin zuten. Herrietako abadeak eta Nafarroako gorteak kexu azaldu ziren, jazarpena kasu faltsuetan eta torturatuetan oinarrituta zegoela salatuz. Urte batzuk geroago, 1975ko urtarrilaren 17an, abortua despenalizatu zuten Ipar Euskal Herrian. 70eko hamarkadan, indar handia hartu zuen mugimendu feministak Frantziako estatuan gai horren inguruan, eta garaipena ere tamainazkoa izan zen. Simeon Weil osasun ministroak aurkeztu zuen legea, eta horregatik deitzen zaio Weil legea abortua legeztatu zuen legeari. Egun berean baina 1980ko urtarrilaren 17an, talde parapolizial espainiarrek hainbat emakume gazte bortxatu eta hil zituztela salatzeko greba egin zuten Errenteriako emakumeen taldeak deituta. Guda testuinguruetan, emakumeen gorputzak gerra arma bezala erabiltzeko joera historian zehar askotan errepikatu da, eta Euskal Herria ez da salbuespena izan. Ana Tere Berroeta eta Mari Jose Bravo adibidez, historia beltz horretako izenak dira. Eta bukatzeko 2009ko urtarrilaren 17an, ertzaintza oldartu zen HTaren aurkako protestaren aurka, Urbinan. Euskal Y-koa deiturikoaren lanak bertan hasi zituzten zenbait urte lehenago. Mobilizazioen bidez proiektua geldi zitekeela erakutsi nahi zuen HT gelditu elkarlanak. 4.000 lagunek manifestazio bukaeran eserialdia burutu nahi izan zuten trenbidean, baina ertzaintzek borraka eta metro gutxira botatako pilotakideekin jipoitu zituzten herritarrak, baita beldurra eragin ere, helikopteroa lurretik metro gutxira igaroaraziz etengabe. Jaurlaritzak Espainiako Auzitegi Nazionalera eraman nahi izan zituzten atxilotuak, baina epaileak ez zuen terrorismo deliturik ikusi. Mugimendua bere gorenean zegoen. Gaurko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu orain. Ostiralean Burlatako BGBD elkartasun jaialdia egingo da Burlatako gaztetxean. Udalak alternatibarik gabe gaztetxea desalojatu nahi zuela salatu zuten irailean, eta 2 eguneko elkartasun jaialdia antolatu dute orain Burlatako gaztetxean. Urtarrilaren 17an eta 18an gaztetxearen beharra aldarrikatzeko kontzertuak egingo dituzte.
Sarrerak bihartik aurrera Salgai, Orreaga, Amadeus eta Ezpala tabernetan. Larun batean, alde batetik, Goazen 11. urteurren kontzertua egongo da ikusgai Baluarten. Euskal Telebistako Goazen telesail arrakastatxua Baluarten bueltan izango da 11. urteurrenaren kontzertu emanaldiarekin. Aldaketak izan dira basakabin, beraz ez galdu. Arratsaldeko 4:00 eta 6:30 izango dira. Sarrerak Salgai. Beste alde batetik, Kutxartean izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Mundua abenturak bizitzeko kutxa handi bat da. Kutxartean antzezlanaren bi protagonistak kutxa batzuetan bizi badira ere, ametsesko lekuetara bidaiatzea imaginatzen dute. Gainera, Errobiren 50. urteurrenaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. Anje Dualde eta Michel Dukau buru dituen Lapurdiko Errobi talde mitikoak 50 urte bete ditu oholtza gainean eta horixe bera ospatzeko biran izango dira Gaiarre antzokiko oholtzan. Larun batean baita ere artea humorezko antzezlana ikusteko aukera egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Sergiok estilo moderneko margolan bat erosi du dirutza handiaren truke. Markosek haren lagunak kuadroa gorrototu eta ez du sinisten Sergiori ura egiazki gustatzen zaionik. Hirugarren adiskide bat, Ibon, bitartekaritza lana egiten saiatuko da Markosen eta Sergioren artean. Artea antzezlana taularatuko dute Ramon Agirre, Joseba Apaolaza eta Asier Ormazak Zizur Nagusiko kulturetxean arratsaldeko 8:00, 6 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian Foru Gobernuak eraginkortasun falta onartu du errenta bermatuan. Maeztuk legearen aldaketa martxan jarri du Comptosek egindako txostenaren ostean. PSN-ko bazkideek baldintzak jarri dituzte 2016ko araua berrikusteko. Argazki nagusian, gorritxoek poz handia hartu dute San Mamesen aldetik kopatik kanporatu ostean. Titularrean, Osasunak atzaparrak atera ditu. Aldetik kopatik kanporatu du partida gogoangarri batean, 2-3 irabazita. Hori koloreko berrian, txotx erritual bat baino gehiago. Nafarroako sagardotegi denboraldia madozen hasi eta maiatzera arte luzatuko da. Eskuineko berrietan, alde batetik, Israelek Gazako su-etenaren bozketa atzeratu du gaur. Beste alde batetik, barrualdea argi berdea eman dio Irabiari musika irakaskuntzen zentro baterako. Jarraian, Nafarroako 51 organo emaileek 2024ko 155 transplante posible egiten dituzte. Ondoren, Oiok UPN-eri gogorarazi dio ez dituela aitortu etaren biktima asko. Amaitzeko, Nafarroako sektore turistikoak 5% gehiago fakturatuko du 2025ean. Diario de Navarraren titular nagusian, PSN-ek bermatutako errenta erreformatu du, bere bazkideen errezeloak gora bera. UPN-ek, PP-ek eta Voxek aldaketak premiatu dituzte, kontuen txostena suntsitzailea dela iritzita. Maeztu departamentu buruak gizarte zerbitzuen eta enpleguaren kudeaketa integratuta defendatu zuen. Argazki nagusian, horrela ospatu zuten jokalari gorritxoek Bilbon Errege Kopako final laurdenetarako txartela. Titularrean, apoteosikoa, Osasunak aldetik kanporatu du San Mameseko beste gau gogoangarri batean. Beheko berrietan, alde batetik noaingo leherketaren erraietan, horrela ikertzen da. Beste alde batetik, gobernuak familien fiskalitatea hobetu behar dela ohartzen du. Gararen titular nagusian, barne presioen artean su-etena berrestea geldiarazi du Netanyahuk. Munduan su-eteneko akordioaren aurkako erreakzioak txaloaren eta betetzeko eskakizunaren artean dauden bitartean, Israelgo lehen ministroak atzeratu egin zuen bere berrespena, presio ultraeskuindarren artean. Gaur sinatzea espero da. Argazki nagusian, Ante Budimir baloiarekin dugu, atzo Osasunak aldetiken aurka jokatutako kopako partidan. Titularrean, Osasunak aldetik kanporatu du berriz derbi bizi batean, Errealak ere kopan aurrera egin du.
Erdiko berrietan, goikoan, migrazioaren testu inguruan, 1000tik gora autoinkulpazio, etorkinak Hendaiara igarotzeagatik. Behekoan, Madril itsasarazko parke eolikoaren proiektuaren hilobi izan zen. Goiko berrian, Mario Lopezen aurkako zigor eskaerei eutsi diete akusazioek. Beheko berrietan, batetik EAEko auzitegi nagusiak baliogabetu egin du Lakuako hezkuntza plangintzari buruzko dekretua. Bestetik Xabier Izagaren kronika dugu. Infernuak sukursala izan zuen Donostian. Berriaren argazki nagusian, Almed Alxa kazetariaren gorpua atzo senideak inguruan dituela Kan Yunisen. Bezperako gauean hil zuen Israelek. Titularrean, Israelek gaurko egunera atzeratu du suetena berresteko bozketa eta gazatarrak hiltzen segitu ditu. Tel Avivek eta Hamasek menia adostu eta ondorengo orduetan Israelgo armadak gutxienez 87 lagun hil ditu Gazan. Netanyahuk Palestinako taldeari egotzi dio itunaren xehetasunak aldatzen saiatzea. Beste argazkian, Errando eta Lukas Torro gola ospatzen ditugu. Titularrean Osasuna eta Erreala Espainiako kopako final laurdenetara. Honen beheko berrian, Bayruk zentsura mozioa gainditu du eta zatitu eginda Fronte Popular berriaren botoa. Goiko berrian, David Lynch zinema zuzendaria zendu da, 78 urterekin. Beheko bi berrietan, ezkerrekoan, Eusko Jaurlaritzaren ikastetxeetarako plangintza dekretua baliogabetu dute epaileek. Eskuinekoan, Espainiako gobernuak ez du onartu Statkraften itxaraz eolikoen proiektua. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Osasunak txapeldunak kanporatu du kopan. San Mamesen 2-3 irabazi du talde gorritxoak Oroz eta Budimirren golei esker. Eskuineko berrietan, goikoan, hiriko turismo sektoreak badu udalmarka, keinu bat eta irribarre berde bat, Iruña bizirik baitago. Markak logotipoak eta webguneak osatzen dute Iruña helmuga turistiko gisa ezagutaraziko duen marka, eta urtarrilaren 21 aurkeztuko dute Fitur nazioarteko azokan. Behekoan, Kristina Berasainen hitzetan, munduan gatazka berriak pizten direnean diru laguntzak murrizten zaie sahararrei. Saharako bigarren zinema zikloa antolatu dute Kabiak, Fisahara eta Nafarroako filmotekak. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Joseba Otanorekin gaude, administrazioan euskaraz taldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, bai. Bueno, Uarte epaitegi batek erabaki du perkusio klaseak euskaraz ez direla egin behar, ezta? Bueno, zehazki horretaz ez du epairik eman, baizik eta erabaki du irakasleak ez duela euskarazko hizkuntza eskakizunek eduki behar. Eta orduan, gerta daiteke klaseak gaztelaniaz izatea, ez? Ez dago euskarazko hizkuntza eskakizunik postu horretan. Eta azaldu ezakizu pixkat moduz sakonean zer den gertatu dena? Den dagoen arazoa? Gertatu dena izan da, alde batetik ziurazki Uarteko udalaren axolagabekeria, ez bakarrik Uarteko udalarena, administrazio guztiena, momentu batean iritsi da egonkortze prozesua, prekarietate izan da handia administrazioan, azkenean ia Europa behartuta sartu dira prozesu horretan, eta momentu iritsi denean, Uarteko udalak erabaki du perkusio irakasle postua, euskarazko profila izan behar duela, hor zegoen langileak ez zuen profil hori, plantillan horren arte postuen erdia dute profil hori, eta gainontzekoetan hor ikusita dagoen meritu moduan puntuatzea asko. Perkusio irakasle bakarra dago hor, bere jarri zuen, hor zegoen langileak jarri zuen elegitea profil horren aurka, eta auzitegik eman dio arrazoia. Eta orduan,
Bueno, ez dakiz nola bukatu zen oposizioa, berak atera zuen edo beste batek, baina ja ez du profili postua eta gerta daiteke klaseak gaztelaniaz eman behar izatea, ez? Eta zeintzuk dira epaitegiaren arrazoiak, berari arrazoia emateko? Hori ez dakiz, bakarri dakigu guk Nafarroko Aldizkari Ofizialean agertu dena. Eta Nafarroko Aldizkari Ofizialean agertu zen epaitegi baten erabakiz kentzen dela hizkuntz profil hori. Osa ez dizkizuete arrazoiak eman, ez? Ez, badakigu epaiak oso zentzibilak direla, lanerako eskubidearekin, jartzen dute euskaldun hizkuntz eskubidean gainetik, eta ez dakit nola arrazoitu duten, baina eman diote arrazoia. Eta orain zer egoeratan dago? Udalak ez du errekorritu, orduan horrek ez du erran nahi langile horrek atera duenik plaza. Agian horreko plantian ikusiko dugu, nora atera duen. Eta orain zer aukera gelditzen dira honi buelta emateko? Buelta ematea? Oso zaila da. Udalak onartu du epaia, orduan agian jubilatu arte itxoin behar da, klaseak erdaraz emango dira. Edo beste irakasle bat kontratatu, baina hori jauz garestia da. Eta zuek taldetik zer pentsatu duzu egitea edo zerbait egin behar duzue, ez? Salatu. Inori ez zuen salatzen, ez da uarteko udalak ere, edo horko alderdiek, guk ikusi genuen boletinan, eta eruditu zitzaigun hori salatzeko zela. Azken batean, beste eraso bat da, ez? Eta erantzunik jaso duzue? Orain dela gutxi salatu dugu, besterik gabe, erantzunik agian ez da iritsiko. Osa, udalak ez dizue deus esan? Ez, egerran ez dugu kontakturik izan udalarekin. Bakarri dakigu hori boletinan agertu delako, eta hala da, udalak aplikatu du sententze eta kitxo. Eta hortik aurrera, postu horrek ez du hizkuntz profilik, uarten agian 40 dira euskaldunak aurren artean, edo gazten artean, horiek dira musika eskolara joten direnak, norbaiteko aukeratzen badu perkusioa, badaki zer dagoen. Eta zuek administrazioan euskaraz taldea, zein da egiten duzuena, zein da zuen funtzioa? Gure funtzioa da lan egitea administrazio euskaldunaren alde. Kasu honetan realitatea da administrazio elebidunaren alde. Eta saiatzen gara, gauza hauek salatzen, zer azken batean, horrelako epaiekin lortzen dena da udalek gaztelaniaz funtzionatzea eta zerbitzurik euskaldunei ez ematea. Eta nahi sortu zen talde hau? Noiz? Bai. Espaldi. Ez dakit, agian 20 urte baino gehiago. Eta nola izan da zuen ibilbidea, zuen lan egiteko modua? Beti izan dugu jende gutxi, batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, baina horrek albidetzen digu nahiko eraginkorrak izateko. Erabakiak hartzen dira asko, funtzionamendu harina, baina momentu batzuetan, baditugu laguntzaileak, baina momentu batzuetan jenderen laguntza behar dugu, jakina. Eta bakoitzak bere funtzioa dauka edo denak talde moduan, pina moduan lan egiten duzue? Bakoitza bere lana egiten du, eta gero komentatzen dugu denon artean, eta kitxo ez. Normalean ados gaude. Beti daude nabardura, baina. Zu ordezkaria zara, ezta? Ordezkaria izan daiteke edonor, taldeko edonor. Eta zein da zure funtzioa taldearen barruan? Nire kasuan, nik ikasi nuen zuzen bidea, orduan, eta espezializatutan hau euskaren gaietan, eta orduan, normalean legei buruz hitz egin behar da, orduan joten naiz ni. Baina, besteek ere asko ikasi dute, noski. Eta hasieran sortu zenean taldean eta orain helburu berdinak dira? Bai, helburu berdina bai, baina egoera zertxo bai aldatuta ikusten dugu. Nik uste dut okerrerako, joan garela. Lehen ezen ona, baina orain okerrago, Nafarroan. Eta zertan nabaritzen duzuen, nola dago orain euskararen egoera Nafarroan? Lehen gutxienez udaletan askatasuna zuten euskara puntuatzeko, eta orain ikusten da epaia sartzen direla,
gainera orain merezimenduen dekretuarekin baita ere udalak lotu nahi dituzte, eta inoiz baino okerrago. Zer gutxienez lehen, eremu euskaldunean oso ongi funtzionatzen dute udalek. Eremu mistoan, gehienek baita ere. Iruñek udala askotan ez. Baina hemendik aurrera nahiko lotuta, eta jaia bihurtuko da hau eremu euskalduna. Eta zergatik uste duzu joan dela okerrera, hobera joan ordez? Ziurazkitzaile pentsatu dutelako, orain da momentua. Momentu batean ireki genuen eskua, orain izteko ordua da. Eta udalei adibidez, kenduko diegu ahalmena euskara puntuatzeko. Eta kitxo, edo profila jartzeko. Eta politikarekin zer ikusia duela uste duzu? Noski. Epaile politikaren arabera funtzionatzen dute. Ez dute funtzionatzen legeen arabera. Haiek egiten dute nahi dutena. Interpretazioen bidez. Baina legea berdina da, ez? Legea da, batek erran zuen, mailu bat bekoekin eta jojo bat goikoekin. Eta kasu honetan aplikatzen da horrela. Euskaren aurka dena balio du, interpretazio guztiak, alde, inolako interpretaziorik ez du balio. Ez eustatzen dute eta kitxo. Berdin da zer dioen legeak, haiei berdin zaien. Zuk zuzenbidea ikasi duzula, hala dela uste duzu barrutik ikusita? Zalantzari gabe. Eta nik uste du, jende gehiena badakin nola funtzionatzen du justizia. Edo jakin behar du. Eta hau aldatzeko aukerarik ikusten duzue? Egoerari esan nahi dut, euskararen egoerari. Zaila, euskalgintzan nahiko itxalita dago Nafarroan, eta horrela zaila da, eta gainera beharrezkoa da nolabait epaile mundua mugitzea. Hori izan behar da estatu mailan oso zaila, epaileek agintzen dute, politikoek baino gehiago. Eta haiek euskaren aurka daude, euskara zapaltzeko daude. Eta hemen Iruña herrian nola ikusten duzu egoera, ze euskal hiztun kopurua gora doa, baina gero ere administrazioan gero eta gutxiago erabili daiteke ez? Momentuz, administrazioan, diputazioan ez, zer hor desastrutza da, baina udaletan, Iruñeko udala ez da eredugarria, baina gainontzekoetan nolabaiteko zerbitzuen badira euskaldunontzat, hori da moztu nahi dena, eta noski, gero nabarituko da. Azkenean udal guztia bihurtuko dira Iruñeko udala bezala, edo diputazioa bezala, euskarazko zerbitzuri gabe. Euskara nolabait kanporatuko dute administraziotik. Eta eremu mistoa izan da, ezin da deus egin? Legeari dagokionez esan nahi dut. Legeak alda daitezke, interpreta daitezke, eta haiek egiten dutena da dekretuak, legearen aurkako dekretuak, eta aplikatuko dituzte. Norbaite pentsatzen badu, orain, kendu badiete udalei ahalmena euskara puntatzeko, eta kendu diete, merezimenduen dekretuarekin, pentsatzen badut ez dutela aplikatuko, ker dago, hor dago, eta azkenean aplikatuko dute, horretarako egin dute. Gainera euskararen legea oso irekia da, ez? Eta gero interpretatzeko... Lege guztia dira horrela. Lege guztia kontua da, aplikatzen dutenak ez direla euskaltzaleak, baziteko euskarofoboak. Eta horrela aplikatzen dituzte legeak, dekretuak, dena. Eta administrazioan euskeraz taldetik zerbait pentsatu duzue honi buelta emateko, egoerari buelta emateko? Egia erran gu salatu egiten dugu, baina ez dugu nahiko indarri buelta emateko. Eta gainera, nire ustez oso palduta dago euskalgintza Nafarroan, eta etorkizuna ikusten dut iluna, bai. Eta uharteko egoerari dagokionez, ere iluna ikusten duzue? Uharten, hizkuntz profilak ongi daude, postu askotan daukate profila, meritu ere nahiko ongi araututa zuten, baina orain almena hori galdu dute. Uharteko udala da oberenetarikoa, eremu mistoan, baina epaia sartzen badira tartean ikusten da hori alferrik dela. Ikusten da, jarri dute profil bat eta kendu egin dute. Eta beti errekurtsoen arabera ken daitezke guztiak.
Eta zuen taldea indartzeko, ezakit jende berria sartzeko, ezakit irekiak zaudete edo... Bueno, egirren hor dago beti taldetan problema bat. Behar duzu jendea, baina jendea biltzen baduzu, jende asko bilera batean, azkenean oso eraginkorra ez da. Zera, erabakiak burokrazia sartzen da, erabakiak... Jende gutxi izateak abantaila da, egin batean, oso harin funtzionatzen dugu. Baina noski, gero jendea behar dugunean, nabaritzen dugu. Orduan, nolabai, ondoan jendea beharko genuke. Hori bai. Baina ez litzateke eraginkorra, 80 eta 200 pertsona biltzea erabakiak hartzeko. Azkenean horrela ezin da funtzionatu. Eta ez duzu pentsatu igual beste modu batean antolatzea eta erabakiak beste modu batean hartzea eta orduan jende gehiago sartzea? Bueno, sortu genuen behin Euskaren Defentsarako taldea, eta hori da WhatsApp taldea, hor dugu jendea izena eman da, eta dei eginez gero, ager daitezke elkarretaratze baterako. Baina momentuz indar mugatua dauka, beharko genuke jende gehiago hor. Eta kontu onerako ez duzu pentsatu elkarretaratze bat egitea? Gustatu zitzaigun salatzea, ikusi genuen boletinean, eta, azkenean zer egingo dugu honekin, beste bat. Inor salatzen ez duenez, ez dago artetik ere, azkenean erabaki dugu, gu salatuko dugu, horretarako daude, eta salatu dugu. Osea, uharteko jendeak ez du salatu, uharteko jendeak orokorrean, inor ez du irakurtzen boletina. Eta, batzuk agian udalaren inguruan ibiliko dira, baina bakarrik dakite hauek, langileak, zinegotxeak, agian zenideak, kaleko jendeak, agian ziurezkiz daki. Osea, jendea ez da enteratu eta zuen... Normalean, dira udal baten funtzionamenduaren zetasunak eta jendea ez da sartzen horretan. Gero norbaitek ateratzen du albistea, orduan bai irakurtzen du egunkaria, baina bestela, oarkabean pasatzen da. Eta zuek salatu ostean ez da jendea hurbildu zuen gana esatera, ez genekien... Honetan salatu berria gara. Oraindik ez da inor hurbildu, ez dakit hurbilduko diren, baina denbora gutxi pasatu da horretarako. Joseba, ikusiko dugu zer gertatzen den azkenean, ea jendea enteratzen den, ea horrela geratzen den edo ez. Beharrezkoa da mugimendu eremu mistoan, zer eremu euskaldunean nolabait gutxienez udaletan ongi antolatu duta dituzte gauzak, arazoak daude estatuko administrazioarekin, Nafarroako gobernuarekin, ez da dena perfektua, baina udaletan ongi, baina eremu mistoan izugarrizko eraso dator orain. Zuretzako zein izango litzateke egoera ideala orain, honi buelta emateko eta egoera ona izateko edo gutxienez hobeagoa? Euskarak etxei asko ditu, eta boteretik, eta botere nagusi dira epaia. Ez da erraza, ez dira bakarrik alderdiak edo alderdi batzuk. Zertagina eskuti daukate epaiek. Orduan ez da erraza, baina jendeak erantzun behar du, noski. Eta, bukatzeko ezakit zerbait esan nahi duzun jendeari, jende euskaldunari? Adi egon dadila, zer euskara desagertarazi nahi dute eremu mistoko udaletatik, eta erraziorik ez badago, desagertuko da, eta azkenean denborarekin agian euskara bera desagertuko da eremu mistotik. Horrein arte joan da gora, baina inflexio puntua izan daiteke bera joateko. Joseba, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta egoera inondo azaltzeagatik eta ea zer moduz joaten den egoera, espero dugu hobera joatea eta ez okerrera. Hori nahi dugu, bai. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, ostirala, giro eguzkitsua nagusituko da. Goizean goiz, lainogune batzuk agertuko dira, baina gainerakoan eguzkia izango da jaun eta jabe. Haizeak ego ekialdetik joko du. Nahiko suabe eta horri esker, temperatura maksimoak igo egingo dira ipar isurialdean. Mediterraneo isurialdean aldiz antzekoak izango dira.
Larunbatean ildo beretik jarraituko dugu. Zerua hodei gutxirekin edo oskarbi agertuko da orokorrean. Goizean goiz behe-lainoa ager daiteke eta arratsaldetik aurrera ekialdetik erdi mailako hodei batzuk sartuko dira. Goizean goiz izotza egingo du barnealdeko leku askotan eta Araba eta Nafarroa izotz handia bota dezake. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik izango. Haizea ahul ibiliko da. Hegoaldekoa izango da hasieran eta aldakorra arratsaldean. Giro lehor eta egonkorrak jarraipena izango du igandean. Erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk agertuko dira, eta baina zeruari kolore xurixka emango diote soilik. Izotza egingo du, baina aurreko egunean baino leku gutxiagotan eta intentsitate txikiagoz, eta temperatura maksimoek antzera jarraituko dute. Hegoaldeko haize suabea ibiliko da. Egunaren amaieran hego haizea indartu egingo da eta kostaldean nabarituko da batez ere. Orain, aste honetako parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Nafarroako industriaren egoeraren ingurukoak izango dira. Gure herrialdean industria da sektore ekonomiko funtsezkoa, estrategikoa, oso garrantzitsua. Gure BPG-ren 30% suposatzen duena. Eta gainera gure industrian 80.000 langile baino gehiago daude. Nafarroa beti industriala izan da eta gure herrialdean hori beti sendotasuna izan da. Gainera industrian badaude soldatak handiak, esan nahi dut beste sektoretan baino askoz handiago, eta horrek ere suposatzen du gizarte segurantzako kotizazio altuagok, eta horrek ekartzen du gure sistema publikoak indartzeko gaitasuna. Beraz, esan bezala funtsezkoa dela industria Nafarroan, eta azken denboraldian ikusten ari gara egoera zail batean dagoela gure industria, eta erronkei aurre egiteko prest egon behar dela. Ongi dakigunez, industriak izugarrizko garrantzia dauka gure erkidegoan Nafarroan. Barne produktu gordinaren 30% delako. Beraz, izugarrizko, esan dudan bezala, izugarrizko garrantzia bai lanpostuetan eta bai ekonomia orokorrean. Adibidez jartzearren Europako bataz beste 18%koa da. Beraz, hor ikusten da, konparazio egiten badu, ikusten da ze aldea dagoen Nafarroa eta Europako beste herrialdeen artean, ezta. Hori alde batetik, gero bestetik ere komentatu behar dugu, bereziki azken une hauetan Europako hainbat herrialdetan arazoak izan dituztela, adibidez Frantzian eta Alemanian, Alemania azken urte honetan atzeraldi batean murgildu da, eta horrek eragin izan dezake Europa osoan, ezta? Baina momentuz ez da ailegatu ona, baina bai kontu zibili behar dugu, halako datuak eskatzeko modukoak direlako, ezta? Baina zorionez hemen aurten BPG-aren igoera izan da 3%, iaia 3%, eta datorren urterako iragartzen da 2% izango dela edo hurbila izango dela. Beraz, naiz eta daturik Alemanian adibidez txarrak izan arren, momentuz estatuan eta Nafarroan onak dira eta espektatika momentuz onak dira. Alde horretatik, naiz eta kontuan ibili behar dugu, baikorra dira eta horrexegatik baikorra mantendu behar dugu gure egoera. Bai, azken denboraldian kezka handiz jasotzen ari dira berri batzuk oso txarrak Nafarroako industriarako, eta nik uste dut Zunzundegi eta BSH-ren egoerak bi errealitate ezberdinak direla. Alde batetik Zunzundegi sakanarako enpresa estrategikoa da, hitz egiten ari gara
enpresa bat etorkizunarekin, zeren sektorea ere estrategikoa da, hitz egiten ari gara mugikortasun jasangarriari buruz, hau da, Zunzundegik ekoizten ditu autobus elektrikoak, eta Nafarroako gobernu guztiek beti babestu dute enpresa, lagundu diote enpresari bai ekonomikoki, baina ikusi dugu babes horrek ez duela zoritzarrez funtzionatu. Esan bezala, nik uste dut enpresak baduela etorkizuna, baina hori sakanarako azken berriak drama bat direla, Zunzundegin lan egiten dute 300 langile, baino gehiago zuzenki, eta gero hainbeste langile hornitzaileetan. Orain, nik uste dut Zunzundegin gertatu dena kudeaketa txarra izan dela, eta duela urte asko langilek salatu dute olako egoera kudeaketaren inguruan, hemen Nafarroako parlamentuan ere. Orain, gauden egoera nik espero dut inbertsore bat agertzea fundamentorekin, seriotasunarekin, etorkizun bat emateko enpresari. Barkatu, eta beste aldetik, BCH-ren kasuan hori da beste realitate bat. BCH-ren kasuan hitz egiten ari gara deslokalizazioko kasu bati inguruan. Hori da deslokalizazio bat fastikuluetan. Duela urte asko, BCH-ek eraman ditu bere aktibitatea, bai Turkiara, bai Poloniara, soldata basuen bilara, errentabilitatea handiago bilatzen, eta kasu honetan ere langileek ere duela urte asko salatu zuten egoera hau. Orain ematen du maila bat sortu dela eta ikusiko dugu nola bukatzen duen gaia, baina hala ere BCH-en ere 600 langile baino gehiago daude zuzenki eta 400 inguru hornitzailetan. Beraz, bi berriak nik uste dut oso txarrak direla gure industriarako. Zorionez, nik uste dut iragarki horiek puntualak izan dira, alde batetik, hasteko nola ez, gure elkartasuna adierazi nahi diogu BCH-ko langile eta bai Zunzundegikoei, baina esaten duen bezala zorionez iragarki hauek edo iragarpen hauek puntualak izan dira, lehenagoko galderan apuntatu ganez, egoera ona orokorrean delako. Gogoratu behar dugu BCH-ko kasuan komite enpresa hemen parlamentuan ekainan egon zela, eta haiek iragarri zuten zein egoeran zeuden, transmitu ziguten haien kezka, bereziki azken urteotan enpresaren aldetik inbertsioaren ezarengatik, eta horrexegatik kezkaturik zeuden. Hori da transmitutan izigutena eta horrexegatik etorri ziren parlamentura. Horren geroztik, Nafarro gobernutik, ekainan zehar bereziki enpresarekin edo enpresako arduradunekin harremanetan jarri nahi ziren pixka bat jakiteko zein egoeran zeuden, nola lagundu zezaketen, baina ezinezkoa izan zen. Hemengo komisioan, enpresa komiteak komentatu ziguten aldez aurretik azken urteotan izandako urratsa negatiboak esan nahi dut. Duela gutxi batzuk itxi zuten txarrin zuten planta, Ufesakoa, urte batzuk beranduago Lizarrakoa, Agnikoa, gero eraman zuten egoitza soziala Zaragozara, beraz eman ziren urratsa batzuk eta horrek esan nahi zuen edo behintzat zirudien eman nahi zuela eta inbertsioan eza, ez ziotela hemengo plantari haiek pentsatzen zuten, ziotela ematen garrantzi handia, eta horrexegatik haien kezka. Esan dudan bezala gobernutik saiatu ziren harremanetan jartzen, eta zoritxarrez ez zuten lortu, eta eguberria baino lehen iragarri zuten enpresatik itxiera.
gainera oso modu traketzean komitarekin bildu gabe, zuzenean ezer esan gabe, baizik eta e-mail baten bidez, langile bakoitzari jakinarazi zioten, ekainean itxiko zela. Zorionez joan den ostiralean, bildu ziren Madrilen estatuko enpresa, industria arloko arduradunekin, hemengo presidentarekin, kasu honetan Nafarroko lehendakariarekin eta industriako konseilarekin, eta enpresako buruzadiarekin, eta erabaki zuten mahai bat osatzea zen motako irtenbideak eman daitezken ikusteko jorratzeko, behintzat irekitzen da izpi bat, egoera edo ikusteko, eta gero Zunzundegiri buruz dakigunez joan den 2023ko abenduan Nafarroko gobernutik 4 milioiko parlamentuan 4 milioiko diru laguntza onartu zen, hilabete batzuk beranduago apirilean onartu zen beste prestamoa 6 milioikoa. Zergatik, aldez aurretik Volvorekin sinatu zen akordio bat, eta ikusten zen, nahiz eta genekien egoera ekonomika oso zaila zela, baina diru laguntza horiekin eta Volvo enpresarekin sinatutako akordio hori esker, zirudien irekitzen zela ere, bide berri bat enpresarentzat. Zoritxarrez zorra ekonomikoak pilatzen joan ziren, eta azken finean hartzeko denen konkursora ailegatu zen, eta une honetan egoera horretan dago enpresa. Gaur jakin izan da, plazaratu da hemen Nafarroan editatzen egunkari batean, plazaratu da oraindik ere inbertsore bat dagoela tartean, eta lan erregulazioa luzatu dela entzuten ere horrexegatik. Itxaropena ere badago, oraindik ere, eta mantendu behar dugu itxaropen hori azken unera arte. Egoera honen aurrean nik onartu behar dut Nafarroko gobernuan kezkatuta dagoela, normala den moduan, eta nik esan behar dut nire ikuspuntutik ahalegin guztiak egiten ari direla egoera edo hartutako erabakiak iraultzeko. Nire kritika, bi kasuetan, nire kritika izan da BSH-ren kasuan jakinda erabakiak Alemanian hartzen direla, komunikazioa, kontaktua ohikoago eta normalizatuago egon behar da kasu hauetan. Esan nahi dut Alemaniara joatea funtsezkoa izanen da Alemanian erabakiak hartzen badira. Eta Zunzundegiren kasuan, nik uste dut ahalegin guztiak egiten ari direla, baina agian beranduegi. Esan bezala, langileek salatu dute egoera larria Zunzundegin duela urte asko. Eta nik uste dut kasurik ez dietela egin zoritxarrez. Orain bai, baina agian beranduegi. Hori da nire iritzia. Aurreko galderan barkatu erantzun duten batean, naundi batean, BSH kasuan, han izatea, bereziki langileekin edukitzea izatea, eta haiekin egotea, esan dudan bezala, Nafarroko gobernuaren aldetik enpresarekin harremanetan jartzea saiatu ziren, zoritxarrez ezen lortu joan den ostiral arte, baina zorionez, mahai bat osatu da irtenbideak bilatzeko, balizko interbideak bilatzeko. Eta Zunzundegiren kasuan, diru laguntzak eman dira azken urteotan, eta bereziki bi urte hauetan, tartean Volvo enpresa dagoelako, aukera bat irekizelako irtenbideak bilatzeko, zegoen behintzat negozio bat Volvoren bidez, baina esan dudan bezala pilatu dira zorrak eta badirudi, une honetan gobernuaren laguntza da, inbertsoreak bilatzea enpresari beste irtenbide bat eman alizateko. Nik ez dut itxaropena galdu nahi azken momentura arte.
baina egoera larria da bi kasuetan. Zunzundegiren kasuan, aipatu dudan moduan, nik uste dut aukera bakarra izanen zela, inbertsore sendo eta serio bat agertzea, zeren sektorea etorkizuna dauka eta estrategikoa da. Beraz, hori izango zen konponbidea. Bi kasuetan hitz egiten ari gara langilei buruz batez besteko adinarekin nahiko altua. Agian 50 urte inguru. Beraz, Zunzundegiren kasua inbertsore bat agertzea nire ustez izango zela konponbidea edo irtenbidea, eta BSH-ren kasuan esan bezala sortu da lan maila hori jotzen du gobernuak positibotzat, baita langileen ordezkaritzak ere. Maila horretan aztertuko dira aukera guztiak, ea zenolako irtenbideak dauden, izan salmenta bat, enpresaren salmenta bat, duela 7 urte gertatu zen Gasteizen olako kasu bat, eta egon zen salmenta, langileentzako irtenbide bat zen, zeren enplegua mantendu zen baldintza berdinekin, hori gerta daiteke, eta ikusiko dugu, nik uste dut BSH-ren langileek bere itxaropen osoa jarri dute lan maila horretan, eta ikusiko dugu noraino iristen den horrekin. Hala ere, funtzionatzen ez badu, eta benetan itxierarena behin betikoa bada, bi kasuetan nik uste dut oso larria izanen dela langile guztientzat eta Nafarroako industriarentzat. Bueno, espero dezagun hori ez gertatzea, eta azken unera nik uste dugu itxaron behar dela, ez da itxaropena mantendu behar da, hori ez gertatzeko. Alde batetik, BSH kasuan mahai bat osatu delako, aipatu duen bezala, eta Zunzundegiren kasuan, oraindik ere badirudi balizko inbertsoreak tartean daudela, eta bitartean itxaron behar dugu. Inbertsoreak begiratzen ari badira, zen motako almenak, zen motako bidea dauden, itxaropena mantendu behar dugu. Beraz, itxaron behar dugu. Horrekin lotuta, aste honetan badaukagu kontrol bilkura, kontrol plenoa, eta guk galdetuko diogu gobernuari deslokalizazioaren inguruan. Zeren guk uste dugu deslokalizazioa oso mehatxu handia da gure industriarako. 2020 urtean Euskal Herria Bildutik aurkeztu genuen lege proposamena deslokalizazioaren kontra. Claro, lege hori onartzeko, lege hori aurrera ateratzeko, beti bezala adostu behar genuen beste indar politikoekin eta negoziatu behar izan genuen. Horren ondorioz, legea geratu zen, esango nuke, pixka bat, edo nahiko deskafeinatuta. Eta gauza da, azken urteotan ikusten ari garela, enpresa batzuk bere aktibitatea eramaten duela beste toki batzuetara diru gehiago irabazteko soldata basuen bila, errentabilitatea handiagoren bila, eta guk uste dugu horrek ondorioak esan behar dituela. Enpresei eskatu behar zaie baldintzak. Normalean gobernu guztiek ematen dizkiete erraztasunak, diru laguntzak, baina gero ez dizkiete kontrapartidak eskatzen, eta hori ez da bidezkoa. Beraz, aste honetan industriako kontseileriari galdetuko diogu zenbat aldiz, zenbat kasuetan aplikatu eginda onartu zen lege proposamena, zenbat aldiz, eta ea berak uste duen lege hori eraginkorra den deslokalizazioa ekiditeko edo ez. Datozen hilabeteotan etorriko da parlamentu honetara industriaren inguruko legea, eta guk uste dugu aukera ona izan daitekela ambizio handiarekin deslokalizazioaren erronkari aurre egiteko.
Aurten ospatzen dira Franco hil zenetik 50 urte, eta badiude estatutik hainbat ekimen edo ekitaldi antolatu dituztela. Horrekin lotuta, ez bereziki horrexegatik, baina horrekin hainbatean lotuta, datorren osoko bilkura, datorren ostegunean galdetuko diogu hemengo konseilariari, Memoria eta Elkarbizitzako konseilariari, zen motako ekimenak, ez bakarrik honekin lotuta, baizik eta orokorrean zen motako ekimenak antolatuko diren bere departamentutik hemen Nafarroan. Noski kontuan hartuz bere ahalmenak eta gure egoera Nafarroan. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu oso ona pasa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.